esango betoste erdi bat edo izango litzakela zerbait esateagatik, ez? Hori eunenekuak edo, ez? Eta alderantziz San Juan zertxo lehenago atera da lehenengo kaletik, hirugarrenengo Urdaibai baino, ez? Baino hemen ikusteko dago hirugarren luze hau garrantzitsu izango da, eta ikusten da bestian handi pixkat ies egin dutela San Juan eta Urdaibai, ez? Eta maniobra ostean San Juanek 3 segundo Urdaibairi, Castro eta Orio 12ra, eta lan erdia falta dute, baina Erne aukerekin dira eta San Juandarrak eta baita Bermeotarrak. Eta larri, kronometro eskuan hartuta, haizearen indarrari begira hortxe dira, denak zaleak eta Pedroñako agintariak. Urdaibai hurbildu, Urdaibai eta San Juan parean, 12 segundora, lau traineruko atzerapenarekin Castro eta Orio. Erne Bermeotarrak orain ongi datozeta. Patxi Iribarda gurekin, Orioko ordezkaria gaur. Patxi, gaur sufritzea tokatzen ari da, egun txarren bat izan ezkero, leku batez, 2, 3, 4 edo 5 atzera egin diteke hemen, Erne ibili beharra dago. Bai, ikusten da, 3-4 segundu eta artian gaudela laguntzi, eta, bueno, 3-4 segundokin ikusten zea la pospuesto atzera, baina, handik gehatzen da, eta esperantza dago, 2 segundo jaten ditu. Lehenengo 2 estropadak irabazita, gaur lehenengo txampatik, San Juanekiko bentsat epalada bat galdu duzu eta hortik aurrera dena besteekiko atzera izan da. Horrelako egunak izaten dira? Bai, hori alizaten da, atzera gaitu ezka batzutan zail izaten da erremontatzea, eta baina, bueno, handik gehatzen estropa eta konfiantza badakau, pixka durreatzen dira mintzatak. Lan erditan oraindik, ligari begira ere dudari gabe, ikaragarri falta da hasi baino egin ez delako, baina horri begira ere hasia izango zarete eta orain puntu guztiak zaindu behar dira, Castrorekin lehia estuan txanda honetan, beste helburu hori da, gorri aurre hartzea gutxien. Bueno, eta besteek tirando direke aurretik hortxe dira, segundu pare batea, eta, bueno, 2-3 segundutan 4 puntu hartu daitezke, eta, bueno, liga behitze jo, begizik harka, baina, ez dakit, ondik goiz da horretan pentsatzen hasteko, eta ikusko dugu. Eskerrik asko. Vale, Erne datoarekin, momentu honetan Urdaibai izango litzateke hautagaia bandera irabazteko. Pedreñak aurreko txandako garaia 3 segundo gehiago behar izan ditu estropada puntu honetan. Datua hor dago, Urdaibai orain atzetik aurrera, San Juan abantaila hartuta 2 segundo. Castro eta Orio atzetik beste estropada batean dira. Por abajo. Hemen Endika Perez, San Juan Darrene, patroia. Bou Bizkaia ontziragoa zorain, Bou Bizkaia buruan da, garaipen gozea dute, Aregoren gizone. Arropa la popa, arropa, akaba! Eta informazioa barruan izango dute, noski. Iadanik badakite, bandera irabazteko aukera garbiaren jabe dira. Bai, 36 paladan arraunean, nik uste dut haizea pixka bat alde dute, eta 3. luzeu garrantzitsua da, nik uste dut pixka bat konparatuzio, Urdaibain mutilak eta dauden indarrak, San Juaneko taldea baino zertxo bat eixiago dira, eta hemen daukate aukera, azken ziabogo honetan, San Juan darran aurretik sartzea, eta gero hori mantendu txanda hori irabazi alizateko, baina San Juan darrak izugarrizko estropade egiten nahi dira gaurko honetan. Eta berezia da, zailkapen nagusian, Orio eta Castro direla lehen biak, Orio 24 puntu, Castroko 20, 3. Urdaibai 17, San Juanek 4. tokian 16, estropada doan bezala, gerta daiteke, zailkapen nagusia, benetan tarteak murriztea eta pilpilian izatea. Hain zuzen, Orio eta Castro momentuz lan erditan 7. eta 8. izan direlako, eta San Juan eta Urdaibai 1. eta 2. Hortik etor daiteke oreka handiagoa jardunaldi honen amaieran zailkapen nagusia. Baina hori 7-8 minutu barru jakingo dugu, baserri? Hori jakingo dugu. Oraindik 2 estropade dira, oso puntu kopuru txikila da, eta hori ikusten eginan. 3. Urdaibai dago 17ekin, eta 6. San Pedro 15ekin, hortaz hori puntu gutxiekin, horre talde dantza izan daiteke. Erne, hor da Urdaibai. Pedreñak 14 eta 59 markatu du, 4 segundo azkarrago Urdaibai. San Juan 2 segundora. 3. Orio dator. Oso hurbil baita ere Castro. Castro, Orio, biak parean, 15 segundora. Hor burruka dago.
Baita agian zertxo bat lentxiago atera da Castro. Gorria oraingo honetan behar bada. Baina oso gutxi, ia esan daiteke denbora berdinean. Hemen da behin-behineko sailkapena. Urdaibaik 14:54. San Juan bigarren 14:57, ikaragarria. Hirugarren Pedreña 14:59, Astillero laugarren, gero Castro eta Orio, zazpigarren Tiran, gero Kaiku, Hondarribia, San Pedro amargarren lekura, Zumaia eta Zarautz. Antxon Sestiaga da gurekin, San Juango presidentea, eta bera ere harrituta dagoela esango nuke, irrifartzu eta pozik, eta harrituta ere bai. Zuek uste baino askoz ere hobeto aldabil trainerua edo zerbait bazen egiten? Bueno, beti txarpenak kasu, gero hau ikusi zuzenean, ikaragarria, ez? Bai, pues aurten ikogean bezala, denak izuten bezala, kanterako jendeakin, eta horri biltzea, halako ekipo potentiak, ez? Bat entzun izin zela, ez da, birekin ez da, hitzekin ere ez, hor gabiltza. Ikaragarria. Hor zabiltzate, baina lehen ibili zareten seinale, neguan ikaragarrizko lana eginda. Ba, hori sekreturik ez dago, hemen. Baina, bueno, beti txarpenak azu, baina behin ikusita estropada, oso polita. Oso polita, bai gutzako, eta hoi herri jantzako, ez? Egan hau behar genuen, ez? Bizat herri jan, berpiztu berri arrauna, eta behar denen artean egiten dugu, San Juango trainerua behar animatzen dugu, dena batean. Gaur 8 bandera etzen duten urruti izan, gero azkenean Orio azaldu zen eta marka guztiak gautsi zituen. Gaur hor zaudete, banderari uko egin gabe Urdaibairekin lehian, 3. estropada da hau, zuen hasierako asmo eta intentzio guztiak hankaz gora, baina onerako bota dituzten mutila. Beti lan egin dituguan, Igorrekin hor, gure entrenadoriakin, eta zorion den baliago, eta hau disfrutatu, ez? Hau ikutzako regalua da. Bueno, bitartean, disfrutatu, eta San Juan dara guzti, animatzen gadenak, eta denen arte egiten dugu proiektu polita. Zorionak zuei ere, parteren bat izango duzu eta. Gu lagun ditzen dugu bakarrik. 4 segundo orain, Urdaibaik San Juani, urrutiago, Orio eta Castro aukerarik gabe, gaur asko sufritzen. Nola aldatzen diren gauzak, aste batetik bestera? Nola aldatzen diren? Estropadaren muak, kalea, gorputzaldia, hasiera, ziabroak, aizea, eragin asko. Urdaibai aurretik, Urdaibaik San Juani 5 segundo. Hau ez da eremu fijo bat, eta hemen asko baldintzaten du, eta gauz asko, ez? Horregatik, egun batean irabazteko aukera duzu, urrengoan pozik etortzetzea, taldea oso indartzu eta zoriontzu dago, baina beste dozer gauzekatik gauzak ez dira horrela okertzen hasten dira pixka bat, eta horregatik horrek ez du esan nahi kaskartxia guzti baino ibitze batzea horre mundua atxutzen dela, aurreko eguna erabat desberdina da eta horre aukera, ez? Eta tarteka olako gauz bat ondo etortzen da pixka bat ez nazengo ere bai, ez? Bost segundo, Urdaibaik San Juani, Orio 18, Castro 21, eta oso hurbildu bandera Urdaibaik. Posik izango dira Bermeotarrak Juan Alegorburu. 4 segundo, Urdaibaik San Juani, 4 hor dago tartea, Orio 19, Castro 22. Pedreñaren denbora 20 eta 15 izan da. Eta estropadaren buruan orain Bou Bizkaia trainerua. Plasa ikusi dugu estropada aurretik Jose Manuel Francisco, Bermeotarren entrenatzailea. Demoraldi aurrean irabazi dituzte, estropada garrantzitsuak, baina ligako lehen garaipena litzateke gaurkoa. Jose Manuel Franciscoren agindutara Bermeon sendotzeko zelkapenean 3. tokian hasi dute jardunaldia eta gaur badute aukera posturen bat irabazteko. Erne bera. Dudarik ez dago Urdaibai hau da, ez? Eta nik uste dute polikio, lentzio, geosio, Urdaibaik azaldu egin berra zeukala eta nik uste dut gaurkoan azaldu dela, ez? Hemen ez ustekoa ematen ari dena da San Juangoa lehenengo kaletikan, ez? Erne beraz. Bandera Bermeora doa gaur. Marina de Cudello banderaren 6. edizioan Urdaibai irabazle, bai!
Amaitu dute 20-0-7, Pedreñak 20-15 egin du. Bigarren San Juan. Ez nahaztu Castrorekin. Castro goian dago geldituta, baina Castro lanean da oraindik. Erne. Castro, Orio, Castro. Orio irugarren, Castro laugarren. Orio irugarren, Castro laugarren.